Euskadiko selekzioko hautatzailea afizionatu mailan, 20 urte zazpikoetan zehazki, denboraldi berria eta selekzioak urtero bezala ohitura du. Ez hor bazken denboraldia hasteko, hainbat euskal txirrindulari aukera emateko, eta batez ere selekzioaren lanaren oinarriak jartzen hasteko. Euskal txirrindulariak aztertzen pasatzen duzu urtea, baina lehenengo azterketa zaila da asmatzea nola joango diren. Nola ikusten duzu, zuk orokorrean bai selekzioko txirrindulariak eta orokorrean euskal txirrindulariak denboraldi berri honetan? Bueno, esantzun bezala, taldea berrekituratzea tokatzen da, generazio berriak datoz, eta bereziki aurten egia da, generazio berri honek zer esana eman dezakela edo pixu handia hartu dezakela izan profesional eta salto induten txirrindularia badaude, elite eta pasadienak bai, eta baita utzi dugun jendea ere, azken urtetan hemen presente izan duguna. Eta hoxe nik uste urte hontan bai izango dela trantsiziozko edo generazio berri honek indarra hartzeko urte bat, eta hurrengo urteetan bai izango dugula berriro potente edo ongi lehiatzeko edo lasterketak irabazteko borrokan egoteko txirrindulari handana. Euskal txirrindulariei dagokionez, afizionatu mailan, zein ikusten duzu protagonista izan behar duela urtean zer? Ez galdera zaila da bi. Jende asko dabil, ez? Egia bazken urtetan aurrea pausa ematen egon den txirrindulari elite batzuk daudela, bira Alex Diaz bera, ez? Zoriontzeko lasterketa intzuen, hainbeste urte eta gero lortu zulako eta bere kasu berdinan dabiltzan beste txirrindulari dexente baditugu. Ez dakit izen bat emateko eta nola nintzak atrebituko. 20 urte zazpikoen esparrura mugatu garzea hautatzaile modura, baina aurten nola ikusten duzu? Askotan esaten zen kategoria geroz eta txikiago egiten ari zela, geroz eta adin gutxiagoko jendea zegoelako, baina aurten badirudi berriz ere eliteka indarra hartu behar dutela. Hori kontrako joera berria esan nahi du? Bueno, bilakaera garbia zen, ez? Txirrindulariak gora profesional eta salto egitea iristen ez dien horiekin, beste aukerarik ez dago, txirrindularitza utzi edo ez, eta nik uste bai izango dela onuragarria, ez? Nahi bat izuten bezala, txirrindulari askok denbora gehiago berri izango dutelako, edo oso goiz delako bestela profesional mailetako mailara edo egokitzea, ezta? Nire ustez onuragarria izango da, eta esan zuten bezala pixu hartuko dutela etorkizunean eliteko txirrindulari hauek. Eta baita ere, txikienei behiratu behar dugu, lehenengo urteko txirrindulari, juni horretatik jauzia eman berri duten horiek, nola ikusten dituz, nola dako ator belaunaldi berri hori? Belaunaldi potentea da, ez? Lehen urtean ikusi zen Espainiako txapelketetan, eta lasterketa importantetan, txirrindulari deixente zeudela, luzitu eta errendimendu ona demostratzeko gaizienak. Eta lehen esan dizuten bezala berdin ez, oso fortea datoz eta oso prestatuta, baina nik uste dela hurrengo urteetan edo hurrengo 2 urteetan izango dutela beraiek pixu handiena. Eskerrik eta sorteak. Eskerrik asko zu.